Cocha.info. Bertan dira, lau egun gelditzen dira Herri Sanferminei hasiera emateko. Duela lau urte, Iruña herriko herri mugimenduak Azibal landatu zuen, eta urtez urte horren sustraiak edatzen joan dira. Espazio autogestionatua eskuratu dugu, dena irentsi nahi duten hormigoizko pareten artean. Uztailean, 6an, iristeko irrikitan gaude, eguerdiko ordu bit erdietan Marabillas gaztetxearekin batera Txupinazo herrikoiarekin jaiei errekoletak plazatik hasiera emateko. Gune autogestionatuen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Elkartasunean oinarritutako jairako eta isirako zein bizitzako gainontzeko esparruetan botere propioa eraikitzeko. Horren adibide da egun hauetan dekorazioa egiteko erabili dugun errotxapeako gaztetxea eta gure babes osoa adierazi nahi diegu haiei. Pozik esan dezakegu gainera lehen egun honetan ameketakoetarako ez daukagula leku gehiagorik. Guztiz bete ditugu aurten 200 aulkiak. Eta ez hori bakarrik, eguerdietarako bazkariak arrakasta handia izaten ari dira, eta geroz eta erreserba gehiago ditugu. Aurtengo apostuetako bat txoko ekologikoa izango da, O plazan irekiko dugu, espazio propio bat bertako produktuekin. Gainera, goizetarako frito eta razioak izango ditugu. Gonbidapena luzatzen dizuegu bermuteoa hemen gure txosnetan hartzea. Herri Sanferminak gozamenerako espazio bada, baina denon konpromisoa beharrezkoa dugu jaia aurrera ateratzeko. 560 txandatera genituen jendartera, eta zati handi bat beteta daukagu jada, baina oraindik 187 txanda dauzkagu betetzeko. Egoera hau aldatzen ez bada, egun askotan txosna ezingo dugu ireki, eta adibidez 14ko gauean hori da txosna ezingo dugu ireki. Eta bazkaria asko zerbitzatu gabe geldituko lirateke. Auzolana da Herri Sanferminetako sustrai indartsuena. Guztion ekarpena nahitaezkoa dugu 9 egun hauek aurrera ateratzeko. Horregatik, hemendikan deialdia egiten dugu apuntatu ez zaretenoi edo bigarren txanda bat egiteko prest zaudetenoi. Mailak argi utzi du egun hauetan espazio hau ez dela bere gustokoa. Aspaldi dakigu erregimenak ez duela onesten herriaren aleginarekin sorturiko ezerrez. Ez da kapitalien metak eta helburu ez duen ezer ere. Hemendik bota nahi gaituzte eta edozein modutan saiatuko dira. Baina haiei argi esan nahi diegu. Jai herrikoi, anitz, kultural, antikapitalista, feminista, parte hartzaile, ekologista eta euskaldunen arte jarraituko dugu lanean. Mehatxu hauen aurrean herriaren babesa daukagula badakigu. Larumatean hasi genuen muntaia eta gaur hasi da auzolana. Sanferminak heldu arte goiz eta arratsaldez egunero jarraituko duguna. Edornok parte hartu dezake dituen gaitasunekin proiektua elikatuz, adibidez zirkuito elektrikoa montatuz, txosnak montatzen, margotuz, iturgintzan, espazioa dekoratzen, eta aldi berean gaitasun berriak eskuratuz eta gainontzekoei erakutsiz. Deialdiak egunero goizeko 8 eta arratsaldeko 4 izango dira, Errekoletak plazan. Bestalde, uztailaren 15 baita ere desmuntaia izango da eta bertaratzeko deialdea egin nahi dizuegu. Urtero bezala garrantzitsua iruditzen zaigu azpimarratzea guztiontzat jai parekideak parekideen alde gabiltzala lanean. Denontzat espazio segurua izatea nahi dugu eta ez dugu eraso sexistarik onartuko. Edozein eraso sexisten aurtean izan intentsitate altukoa zein baxukoa erasoen aurkako protokoloa martxan jarriko genuke. Azkenik, egitarau definitiboa zabaltzen dizuegu gaur. Egutegiari dagokionez aldaketa txikiak izan baitira. Zuzeneko musika lehenago bukatu zauzokiden atxeden baldintzak hobetzeko eta ekarpena egin dezaiokegulakoan. Bizitzeko alde zar baten alde gaudelako. Gutxi barru plaza honetan ikusiko dugu elkar. Zapaldun jaia Herri Sanferminen sustraia. Chapter 2.